Estot aurkitzen ezer historia aurrari buruz, lasaiera jungo naiz, ia hango ikaslia laguntzat ezten horretan. Kaixo, aurkeztuko dizuegu guindako proiektu bat prehistoriako bat. Gu Malen Markel, Libe Ibon, gara. eta laugarren mailako gara. Hau gure argazki ama. Prehistoriako proiektuan ikasi nuen 3 aro zeudela. Paleolitoa, neolitoa eta metalaroa. Paleolitoan nomadak ziren eta zuloetako hormetan animaliak eta nola esatu marrazten zuten. Neolitoan herriak sortzen hasi ziren eta abeltzaintza eta nekazaritza hasi ziren. Eta metalaroan, izenak dio bezala, metalarekin gauzak egiten hasi ziren. Lehen ezurran gauza askotarako balio zuten. Adibidez, janaria mozteko edo izarako balio zuen. Bai, proiektuan hitz egin genuen zertarako erabiltzen zuten zua. Zua harria emoteko, gorputza berotzeko eta janaria egiteko erabiltzen zuten. Bai, Ekainberrira joan ginen eta hor esperimentatu genuen nola egiten zuten zua lehen. Neolitikoan errobera sortu zen eta gauza askotarako balio zuen. Adibidez, gauzak eramateko balio zuen. Hemen ikusi alduzue erroberen evoluzioa. Ikusten zuen bezalako bazuloan gizakia bizi ziren. Gizakiak bazuloan bizi eta gauza gehiago egiten zuten, adibidez, parrazten zuten. Ekainberri bai, kobazuloetan ikusi genuen 4 marrazki animalizkoa. Zaldiarena, Hartzarenak Oreinena, eta bufaloena. Eta hor gure aurkezpena izan da. eskerrik asko zuen arretagatik.